Hau letra bat baino gehiago da, simbolo bat da. Ezagutzen ez dugunaren izena, izpil misteriotsu batzuk, Isa. Ebatzi beharreko problema bat, Isa. Altxorraren lekua, Isa. Zein da Isaren balioa? Isa, zure ez ezaguna da, jarri algoritmoak lanean. Bilatu ezkutuko gene hori, ireki espedientea, bota erronka zure taldei. Sinetxi izango direla hiri edibendun eta otoia sankarriak, eta aurkituko dena ura basamortuan. Begiratu zerura, ikusten duzu egan egiten duen tasirik, Isa ez da ezinezkoa. Ikertu, garatu, berritu, galdetu zeure buruari, zein da zure Isa, lagonduko dizugu bakantzen.